Funtzio kuadratikoak ikasten jarraituko dugu, eta gaurkoan parabolaren erpina aztertuko dugu. Horretarako hainbat adibide ikusiko ditugu. Funtzio kuadratikoak itxura hau hartzen baldin badu, hau da, b isa gehi c 0 baldin badira, adibidez, i berdin isa berbi, funtzio hau, oinarrizko funtzioa, irudikatuta dugu beste bideo baten, eta itxura hau du. Ikusten duzuenez, bere erpina argi eta garbi 0,0 puntuan aurkitzen da. Erpina 0,0 puntuan. Baina hori idatzi beharrean a aldatzen baldin badugu eta adibidez hiru isa berbi idazten baldin badugu, bere erpina, irudikapena hau izango litzateke, adarrak, parabolaren adarrak estuago, baina erpina 0,0 puntuan mantentzen da. Beraz, itxura honetakoak diren funtzio kuadratikoak bere parabolaren erpina 0,0 puntuan izango dute. Zer gertatzen da a isa berbi gehi c itxurakoak ditugunean? Jartezagun adibide bat. Adibidez, i berdin hiru isa berbi gehi bi. Hau irudikatzerakoan, honako parabola hau bi unitate gorago eramaten dugu, hau da, gehi bi egiterakoan puntu guztiak bi unitate gorago eramango ditugu. Kenduko dut hau eta irudikatuko dut berri hau. Zer gertatzen da? Hemengo puntu guztiak, parabola honen puntu guztiak bi unitate gorago aurkitzen direla. Beraz, erpina ere bi unitate gorago egongo da, hau da, 0, bi puntuan. Beraz, honen erpina 0, bi puntuan egongo da. Gauza bera, gertatuko da, parabola hau baldin badugu, hiru isa berbi, ken bat. Kasu honetan, erpina, puntu guztiak, puntu edo unitate bat jaisten ditugunez, ikusi hemen, unitate bat jaisten ditugunez, bere erpina, 0, minus bat, puntuan izango da. Baina bi kasuetan, isa, koordenatua edo abzisa, 0an dago, hau da, i ardatzaren gainean. Noiz gertatuko da hori aldatzen dela? Mota edo itxura honetako funtzio kuadratikoak ditugunean. Har dezagun honako adibide hau. I berdin, hiru isa berbi, gehi 6 isa, gehi lau. Funtzio kuadratiko hau irudikatzen badugu, honako parabola lortzen dugu. Eta ikusten duzuenez, erpina ez dago jadanik i edo ordenatu ardatzaren gainean. Jarraituko dugun prozedura honako izango da. Lehenengo bere abzisa lortuko dugu, hau da, isa koordenatua lortuko dugu eta ondoren i koordenatua. Isa koordenatua lortzeko, honako formula hau jarraitu beharko dugu. Isaren balio izango da minus b zati bi a. B hemengo hau izango da eta a hemengo hau izango da. Gure kasuan, isa minus b minus 6 zati bi bider a, bider hiru. Eta minus 6 zati 6 eginez, minus bat lortzen dugu. Beraz, honen erpina, edo erpinaren abzisa edo isa koordenatua, minus bat izango da. Eta, i koordenatua lortzeko, bere balioa funtzioan ordezkatuko dugu. Hau da, i berdin, hiru bider minus bat berbi, gehi 6 bider minus bat, gehi lau. Kalkuluak eginez, minus bat berbi bat, hiru bider bat hiru, hiru ken 6 minus hiru gehi lau bat. Beraz, i koordenatua bat izango da, eta bere erpina minus bat bat. Ikusten duzuenez, hau izango da funtzio kuadratiko honen edo parabola honen erpina. Orain, zuen kontura, honako funtzio kuadratiko hauen
erpina kalkulatzea. 3 kasuetan 3 kasuak hemen ikasita ditugu.